Lehen urteko talde berdine, urte bat zarra gehala danak, kadetek lehen urteko ziren lehen urte eta urte migarren urtekok, juveniek lehen urteko ziren urte migarren urtekok, eta gero aparte beste bi berri dauzkegu ez, aurten federautakok, eta aurten esateten lehengo urteko ekipo berdine, baina gainea bi partaide gehiokin eta orduan aukera gehiago dauzkegu aldaketa bat edo egiteko. Txapelketa agorra ez, beti ilusioa herri artekok, azkenen pelota nahi zegalako, baina herri defendatzen bezala, eta usteet aukera dauzkeula eliminatoriatan, baina eliminatoria guztik gorra dauzkeu. Asi que partiduz partidu, bakit topikoa matela, baina partidu guztik borroko barra dauzkeu, rondaz pasatzeko. Aste honetan Astigarrarekin hasten geha, lehen urten semifinal eta iritsi ginen orduan ronda bat aurreago sartu geha eta Astigarraga zegama iraztetik dator, horrek ekartzen egin ez, azkenen ronda pasatze beti motivazioak hartzen du, eta behaiek konfiantza horrekin etorriko die, baina guk esperantza dauzkegu, gure gauzak ondo itxen baldin baitu pasatzeko eta berrola da. Herri arteko daukena da, joan eta etorrin jokatzen dela, lehenengo partiduan izango da Astigarragan, ostiralen izango da, zigu orde konfirmatu esan dugu igual atxaldeko 8 aldea jarriko diguela, eta hurrengo astean, maiatzak 23 pentsatzeu jartzea, ostirala baita, behaseinen izango da. 7 aldea jartzen dugu normalen hemen behaseinen festivala, jendea etortzen da, lehen urtean kriston jendetza etorri zen, asko animo ziguen, eta aurten jendea etortzen da. Aurten berez, bigarren urteko jendea daukeu eta lehen urteko esperientzik intagola suposizioz talde bera daukeu, baina jolazpin behar da eta berez talde bera daukeu, baina gero kantxan ikusi marko. Kadetetan, ez dugu partidu erreixa, baina lehiatzeko gai gehan eta behintzat nahizta ez irabazi, tanto dexentein, azkenen talde itaula laguntzeko eta beste kategoritan ikustet maila ona ematen baldin badue irabazteko ikustet. Jendekin konfiantza eta oso giro politia faritan eta hola eta dana oso ondo da oso guztua. Urte guztiek gogokin Interpolo saiatzeko, herri arteko saiatzeko.